hasiko Garegatikako udaleko ohiko osoko bilkuraz. Eguneko aztergaietan lehenengo puntua dekogu aurreko aktaren onarpena. Onartzen dugu. Amigo, usted dice, ¿no? Ahorita gutxi ez da? Gutxi ez da hemen? Agira, Mikel eta Umene. Ez dakiz ere zuzi. Bueno, maia onartzen da. Bigarren puntu moduen dekogu alkatetza dekretuak, egualdian batzordean kontrolatzen duen. Bueno, alkatetza dekretuari buruz nik esan ez gaudela inola ere abuztuan egineko dekretuaren zabaluz. Benetan uste dugu kontratazio batzuena eta hori abusu hutsa direla. Espero dugu inoiz adostasuna lortzen badugu Bildua, zeu egoera aldatzea, baina geratzen da legealdi zatia, dedikako gara, besta era batera lan egiten, ze uste dugu gureatzea dela dekretuaren abusua. Horretan ados gauz, uste dugu dekretuz egineko kontratazioa ez dira izan legitimoak, ez dira izan gardentasunaren alde, eta horregatik ez gauzela gauz. Hirugarren puntuan, bake epaile titular berriaren erabaki proposamena. Honen gainean baita ere, batzordean egin genuen berba eta diktamena dago. Diktamena mahai gainean jartzen dugu. Eta da, bake epaile titular hautatzeko prozesua behin igarota eskatzaile bakarra den Adiran Benito Butron González jaunaren izendapena Euskadiko Auzitegi Nagusiko gobernuzalari eskatzea. Hori da egiten proposamena. Bildu? Okei? Ez dago besterik, azken baten bera garrek aurkeztu da, besterik. Duda dekogu egin bada alegina herritarrak aurkezteko, baina. Alegina egin dugu, baina arte egin dugun bardina. Busoño bitartez iragarkia itaratzea. Bai, onartu egiten dugu. Azkenik? Akordioa Euskadiko Auzitegi Nagusiko, zen gobernuzalea. Eta azkenik, eskaera eta galderak? Ez dugu proposamenik ez egingo, gero stand-by endotzen bada, kontratorriko bada, ez oso nik, nukatu egiten dugu plena honaz. Grupo de caso mañana más bien, ¿no? Parkatu. Komunitateetako dara kriterioa jendeak abisatzen duzuen, zertatzen da, zaila bi izan dira hor.